eta aitza eneko dugu. Eskerrik asko hori, nik lehenengo gauza, horrein gara 2 urte zuen herriarekin konprometitzeko erabakiak zenuten ere eskerrak egin. Gogoratzen dut, eta da ere izan oso bien ematea presto guen behar diotzea, eta hori benetan eskertzeko da. Aritz, batutatu zaizu parte txarrena, eta esateko. Nik pintzat badotako osoa da, eta bertzanek pentsatzen dut ere baiet, legealdiaren beste herria behintzat lehenengo herria baina itxaktutuna izango dela, hori espero ezagun hori behintzat tokatzea eta horrekin bate hori ikustea, ez? Agurtzanek ondo esan dugun bezala, nik uste dut zubietan eta zuekin batera esperientzia politikoa daukaguna. Urte batutatuena, zailtasunak baita ere, baina zailtasun horiek behinditzeko koordinatea ere bai, ez? Nik aurreko legealdia ondo gogoratzen dut, Kaierrekin, eta hemen hasi ginen hitzarmen bat sinatu nahian, Usurbil Udaletxea, Donostia Udaletxea, eta zuek, eta kostatu zitzaigun. Eta eduki genituen goraberak, eta zaudantzak, eta ezadostasunak ere bai, ez? Baina nahi uste dut, zintzotasunetik jokatu genduela guztio, nahi gainean jarri genitu da, gure ikuspegi eta batzuetan mugak, eta horrek lagundu zigula adostasun bat eta ere iristen, eta nik behintzat horreko daia ditik daukaten hori benik positiboenetakoa hori izan zen. Hori behintzat, inbeste dute pasatzakero lortu genuela, ez? Eta erakutsi zigun guri behintzat, bidea hori dela. Azken finean, fakultza lanetik eta lan bezalako izatetik, alkarren artean itzegiteko aldena, eta gaiak nahi gainean jartzeko, eta adostasunetara iristen saiatzeko aldena egitea, dagokigula hori erakunde bezala, ez? Eta eskartzen dut, Usurbil Udadak ere plan orokorra egiterakoan egiteko eskaintza hori, nire lankidei bertan ditzen ditelako, noski, orain kompatibilizazio dena daukagu, baita ere epe motzera Donostia Udadak ere plan orokorra berregiteko lehen pausoak emango ditu. Gure plan orokorra 2010 urtean onartutako plan orokorra da. Nik beti esaten dut nire ustez zaharkituta sartu zela indarrean. Bere idazketa egin zanean beste parametro batzuk girelako nahi gainean zeluenak, baina klar, 20 urte beranduago, 21 urte beranduago, orduan aurre ikusten ziren hainbat gai ez daukate unerokotasunik, eta hirigintzari dagokionean behintzat beste planteamendu batzuetara jotzen ari dira hiri eta herri guztiak, ez? Eta gainera, bastante partekatzen dugu ikuspegi berri horietan. Dagoen ari erabilera hobea ematea, jadanik garatuta dauden guneetan gune berreskuratzea eta horretan jartzea bat ez dugu. Orduan, nik zuek ere ditzatzen duten eskaintza hori gaur Usurbilgo Udadan egiten dut, nola ez zubietarrei, guk abian jarriko dugun prozesu horretan elkarrekin bidea egin dezagun ere bai. Eta nire aldetik besterik ez, sorte honen, eta hemendik legealdi bukaera da, guztion onerako gauzak ondo joan